Inaren historia ez da denen berdina bezala. Euskal Herriko mutiko bat Inaren historia kontatzen du liburu honetan. Ina Burkina Fason bizi den ama beltzaran bat senar bat zuen. Senar hori urteak pasata hil egin zen eta Ina bakarrik utzi zuen. Ina esfortzu handiz beste senar berri bat aurkitu egin zuen. Senar hori emazte gehiago zituen. Orduan seme gehiagotaz arduratu egin behar zen. Janaria eta etxeko lanak egin behar zituen beste emazteekin. Gehiago jakin nahi baduzu liburua erosi.